Bai, bueno, kaixo, nik ametsu bat daukat, eta da MyCreativity, eta bueno, robotikan sormenaikiko jarrera aktibo bat bultzatu nahi dut. Nondikan natorren, ba, bueno, 16 urtetik kantautore izan naiz, euskaraz kantuan, eta ba, aurreko urtean eukin un aukera bat, eta izan zen mundu mailan konpetitu nula MITin. Eta, bueno, ba, zein nahi dut, ba, eiten ikasi, ez? Hor ikuste zuten bezala, 12 urteetan abioi bat eraiki nahi nun, eta 14 hor egan dabilela. Sentitzen dut, ez ikusi izana oso ongi, ez? Eta, bueno, ba, hauxe da eskaintzen dietena gaztei, robotikan murgiltzeko batez ere daukadan esperientzian edo ingenieritzan edo ba nahi izan dut servomotoren batez ere kontrola eta mugimendua gaztetatikan bultzatu gerora ba, ingeniari ikuspuntu hori eduki dezaten eta lan mundura murgildu dezaten. Ba, talentua, kreatibitatea eta gizartean onura sustatzeko ba, zenbait proiektu ezberdin dauzkat, abilan, ala nola elbarritu batentzako aulki bat diseinatu nun, orezko matrikula lortu eta ingenieritzan, eta baitare badauzka, egin genuen izan zen, hidratazioa neurtzen duen dispositibo bat, diabetesa daukaten paziententzako. Hoi aurkeztu genuen emaitin, eta 7., 6. inguru gelditu ginean hor Bostonen. Eta, ba, hoxe, hau daukazute ja probetan edo, bai egin genuen bai diseinu, bai fabrikazio eta mekanikazio pauta guztik, eta ba, disfrutatzen nahiko nuke batez proiektu honekin eta animatzea baitez. Eta sinistu ezagun gu geuen, zertik abilakea eta bertan lau gazte euskaldun aurkitu nituen eta benetan emozionante izan zen. Eta zuekin disfrutatu ezatute, hau izan zen hidratazioa neurtzen duen dispositiboa, Bayerren aurkeztu dela, Alemanin, Txinara junda eta eraberian oain berriz Bilbon hackathonian parte hartu dugu eta Uzteleran astebukara honetan NASAn parte hartu duten hackathon batian. Eskerrik asko eta plazer bat zuekin.